Apa, hau txenean gaude, eta bidertzean ari da orain Leidor Sesioz aurkezten, jarri dute lehen bideoaren zati bat, orain sola zati bat egingo dute, Julen Azpitarte entzuneko kasetariarekin eta jendearekin, eta gero beste bideo zati entzungo ditugu. Oso emanaldi berez izan zala, materiko ikusentzunezko materiala sartu zenutelako, eta hor ustatu zenuten musikaren ikusentzunezkoa, ez da gauza erreza, seguruenik, giroaren abaritzena, berezia dela, baina gauza batek harritura oso bigarra iruditzen zait da eszenografiare landu zenutela. Hor dauden lanpara horiek oso zakit, fatigarri eta harrigarri, ostras, hauek eszenografiare landu zuten horiek. Bai, bueno, eszenografoa guk ez, gu nahikoa genuen kantu analitzarekin, bai, zakit, egia esan, lan honen atzean jende asko dago. Ikusi genuen ere igual, gure ibilbidez hitz egiteko tentazio hori, baina gure ustez, gure hizkuntza honetan eszenariokoa da, ez? Eta gure buruaz hitz egitea, ez genuen ikusten, ez? Gabiltza ere kantu berrien bueltan, azkenean lan hau da atzera begira moduko bat, ez? 10 urteko ibilbidea labur bildu dugu. Indegua, gaurkoare. Durango nongea. Dugu edarekin berriro bueltaka. Eta hau txenean gaur kontan. Kontuan gure lagunekin. Gaur Durangon ikusi dugu hau txenea ametsak gorputza hartzen ari dela, eta proposamen oso importantea bezala ikusi dugu, azpiegitura majo batekin, eta azkenean sortzaileak eta egileek eta hori behar dugu, gure lana behar dan bezala plazaratzeko aukera, eta ez estan batean horrela disko bat ere dugu, diskori buruz egiteko eta pantalla batekin, eta zentzortan sorpresa handia eta zorionak txenikoei aukera hori emateagatik eta bide luzea izan dezala proiektu bat.